Etzat, kexatuko ze emakumeak hartzen dizkitzu egun, Maria Intxaustegi Molina, kapitaina, nabigatzailea, buzoa, espedizio, gida, mila gauza gehiago, berak hobeto azalduko dizkigunak. Kaixo? Gabon. Ongi etorri plazerra. Mila esker uste askotako. Kontatu jazu, zure bilbidea, ze historia ikasten ari zinen, eta buzoa ere zinen, eta bapatean esan zenuen ni belaontzi bat nahi dut, eta nola korapilatzen dira gauza guzti horiek? Ba, holaxe, zuk esan dutzun moduan, ez da? Ba, azken finean, pasioak, bizitzan bideratzen zaitu, erabat edo bestera. Kapitainak, asko zarete emakumeak? Gero eta gehiago, bai. Internazionalki geroz eta gehiago geha. Adibidez, nik oain bi konpainian lan iten dut, eta bi konpainietan 3 kapitan dare, 2 makinista dare, eta, ni espedizio gida bezala, hor, estafean baitara emakume bezala, geroz eta emakume gehiago gara. Aldaketa beraz ikusten da, espedizio gida hori esaten danean, eta kapitaina, zein da zehazki zure lana joaten zarenean ontzien? Hitz gutxitan nik beti esateet, eramaten ditudan pertsonak bizirik irautea. Hitz gutxitan hori. Horrela bada jungo gera zurekin. Claro. Hori da nire topa. Eta hortik aurrera gauzak azaldu, adibidez urtero Antartikara juten naiz, gero munduan beste tokitara juten naiz, beti itsasontziekin esploratzea. Eta hor, bai zientzialariak eta bai bidaiariak eramaten ditut nire kargu. Beraz, kapitainarekin batera, parteak ikuste ditugu, zenolako navigazioa egingo dugun, zenolako egoera daude, espedizioak egiteko, eta gero han, iristen garenean, Antartikan glasiarra behiratu, pinguinetara eraman, albatrozen, kabien tokietara eraman, eta abar, eta abar. Orduan, hitz gutxitan bizirik irautea, ez? Baina hitz askotan plangintza eta lan polita eta gogorra da. Kontatu dezun zatitxo hortan glasiarrak ikusi, pinguinoekin ibili, hori gizaki arrunto edo seguruen inoiz egingo duguna edo gutxitan egiteko aukera izango duguna. Esan duzu orantxe, lan polita, baino gogorra. Bai. Politagoa, gogorragoa, biak uztartuta? Jarraitzen baldin badet, politagoa irabazten du, ez da? Baina, bai, nik ez dut inoiz 2-3 hilabete jarraian lan egiten. Zen oso nekagarria da. Alde batetik, navigazio kontuaren gatikan, ez? Toki, ez dira arriskutsua, baina teknikoak. Ni beti esatet teknikoa diala. Oso ondo jakin beharrezu egiten aizean. Eta gero bezalde, zuk beti bidaiariekin eta zientzialarekin aurpegia zea. Beraz, publikoarekin zaude, beti dana lasaitasun ez esaten, irribarre batekin, naiz eta pixkat larri ibili, zeren ez dakizu segertatu daiteken, edo ekaitz bat datorrela, edo lako zuzer, zu beti, todo de puta madre. Orduan, nekagarria da, bai mentalki eta fizikoki, baina batez ere mentalki. Izan dezu sustorik esaten zenun momentu hortan, lasai, dena ongi dago, eta begiratzen zenun radarretik edo ezakin nondik begiratuko da nahi zuzen ere, 20 metroko olatu bat datorrela? Orokorrian under control esaten dudanean kriston movida bat datorratzetik. Bai, ez da? Baina ez gertatzen under control, eta jazta. Persona lasaia zarela ikusten dut, kapitain izateko agian beharrezkoa ere, ez da? Bai, nik uste dut kapitain guztiak persona lasaia gehala, bai lurrean eta bai orokorrian itsasoan zen. Niri lasaitasunak entzeko, edota pertsona bat falta izan behar dut, zera pertsona bat uretara junda, edota zute bat itsasontzi barruan eduki harret eta ni nabigatzen nago, edota... Gertatu zaizu olakorik? Ez, momentuz ez. Orduan lasaik mantentzen. Baina olako estres momentua dira ez, adibidez, bidaiari bat galdu degula. Zen itsasontzia, nahiz eta txikia izan, edo txikia dirudi batzutan, toki asko dare, eta eskotatzen dira. Zenbat persona sartu daitezke, suposatzen dut, 1000 itsasontzi mota daudela, baina gutxi gara era, espedizioan, Antartikara? Antartikara depende, nik iten dut lan Bark Europa belauntzi batekin eta baitaren National Geographikekin. Orduan, Bark Europak ez dira 35 pertsona, baino gehiago, bidaiariak, eta National Geographiken 130. Karo, itsasontziak oso desberdina dira. Claro. Berein artean, zuen artean, suposatzen dut, hizkuntza ingelesa ere izango dela. Hor izango da denetarik, etxe guztitakoak. Beraz, susto nagusirik ez dezu izan. Eta esperientzia... Sustoa bai. Ai, kontatu jazu baten bat. Uste dut ez duela inork amendikan jasan, ekaitz elektriko bat,
eta batean txibista bat jo, belaontzian, eta zu, zeite duzu, hori, under control, eta ikuste duzu dana, ekipo elektroniko guztiak eta porrote egin da. Eta zer egiten da horren aurrean generadore bidez, zer egiten da? Nola, zer? Smile. Smile? Claro. Gogorara ziazu, Mari, ikusten bazaitu tirripar batekin, hemendik honea. Dena ondo, Under control. Under control. Eta non zaude, pues gaude, Malvinas uhartetik ez dakit 200.000-tara, oraindik kriston ekaitza dakagu, ekipo elektroniko guztia porrotea jondia, baina, a ber, badakiguna nabigatzen, eta bela ontzi bat dakagu, ez? Pues belaz. Itxasontzi ez dakit, arrioskutsuenetariko bat dela? Bai. Bestalde, esperientza asko dakagula bela ontziz guten itxas horietan? Baita. Zenbat urte dara matazu, Maria? Bost itxaso Australian eta Antartikan. Bestetan Atlantikoan eta ez dakit. 8? 9? Dexente urteia, atzera. Bueno, batzuk bai, falta zaizkitu hendikan, Falta zaizkit, eta espero duzu luzerako izatea. Maria, esan duzu, agian izan duzun sustorik handienetarikoa. Esperientzirik akaso politena, ez dakit zure lehenengo navigazioa izango zen, edo gehien gozatu dezuena? Ez, navigazio bakoitza bere xarmadaka ez da. Bai lagunekin hemen Donostitik atea, edo Onjarbitik atera, edo bai Antartikan. Gogoratu zure lagun oso mina gerala, Eta segin, Maria, bai? Baina gogoratu nik beti esango dudala itxasontzio berena nire lagunaren itxasontzio esango dela. Miren, aurkitu itxasontziren bat Mariarentzako. Bueno, segin, Maria. Politena, ez dakit, izeberren artian, nabigatzea adibidez, eta batean orka multzo batzuk ikustea eta zuregana hurbiltzea ikustea, kuriosidadez, ez? Ea ze gauza raroa gean. Edo eta urperak eta egitea ez dakit, Baltikoan eta hortikan batean hiruzpalau foka nirekin jolasten, ezin lan egin, ze nirekin jolasten daude, baina super ondo pasatzen nun. Urpekaria, zenbat metrotara jaisten zera? Beti galdera berdin egiten diate. Eta, eske variante bat da. Ja, 20 izan daiteke, 40 izan daiteke, depende zer eta nun. Hori da, depende. Orduan, nahi maksimo horiek, igual emakumean izalako, orduan ez daka testosterona hori, ez? Baina, nahi holako marka eske 125 metro eta... Eske hor, ez dago, ez zer, orokorrean, hor beltza. Pues nahi bizitza gustatzen zait, ez? Arrefizeak, ez dakit marrazoekin jolastea, edo eta itxaspeko arkeologian lan egitea, orduan, ez dakat marka horiek, ez? Zuna ez nada gozatu, itxasoaz gozatu. Ondo pasatzea, ez? Bizitza bakarra dakago azken finean. Historia ikasle izan zinen. Oso txarra. Hau da, egia berdaderoa izatea, esatea. Nik beti esango, karreraren Gasteizen ikasi nun. Eta nik uste karreraren 160 tabernan pasan nola musean jolasten. Nik uste temengo gehiengo bezala. Pues bueno, baina eske nik uste gauzaiek, naturala diala, orduan, eta nire, egia esan ezkero, nik ez dut inoiz, eske nik ikasle pagara, nire palo. Baina, behitu nola iritsi nez, Eta gero, zure espezialidadez, banaiz okerri izan zen aro modernoko ontzien inguruan, ez da? Hor dia sartu egin zinen, hor esan zen, hau interesatzen zait, hau bai. Hau superondo dago. Hau batean ikasle ona. Claro, hor bai, itxasontzien eraikuntza, arkitektura, zenolako bidai egiten zuten, zenolako transmisioak egiten zituzten, zezuk itxasontzi batekin, ez deso bakarrik pertsonak eramaten, baizik eta ideiak, eta gero kontzeptuak, erlijioak, itxaropena batzutan, beste batzutan gerratea. Orduan, kontzeptu hori ez bakarrik teknikoa baitare, baina baitare pixkat filosofikoagoa baitare asko gustatzen zen. Zerk esan nahi zuen itxasontzi batek toki batera iristen zanean. Euskal Herrian gaina daukagun historiarekin, ez da? Hor ere harribitxiak aurkituko zenituen akaso hain ezagunak ez direnak? Dakat bain, oain justo, ustalian hasiko naiz, etxera bueltatuko naiz udaran, azkenean, dela ezagin noiz, nintzala. Euskal Herrian udara pasako, behitu dakat akordio bat, University of West Floridarekin, Floridako unibertsitate batekin, hor badian, pensakolako badian, 1500 da 77. urtean ontziteri bat ureztatu zen. Urakan bat etorri izan, eta bapatean Tristan de Lunaren ontziteria dana urazpian. 7 itxasontzia. Aurkitu zituzten,
Eta 2015ean nik Texas Unibertsitateko toki batean neon kolaboratzaile bezala lanian, eta ara eraman ninduten, ez? Beste, ikusteko ze ontzi mota zien, eta, nire, ez dakit, iritzia jakiteko. Eta nik esan nien, 2015ean, esan nien, nik uste dut Euskal Herrian indatiela. 16. mendekoa dira, 16. mendea Euskal Baleazaleak jadanik Kanadara juten zian, ez dakize, nik uste dut Euskal Herrikoa diala. Gero arte, ongi bili. Lehen urtean, tipo hile ditu zidaten, eta esan zidaten, aizu Maria, zure teoria poandiken sinistezu? Bai, karo. Bale, eske frogatu nahi dugu. Orduan, udara honetan, egon naiz Euskal Herriko agiritegietan, akaso Sevillako agiritegietara behar naiz, ikusikoa. Baina momentuz Euskal Herrian egon naiz, frogatzen Floridako ontziteri horrek Euskalduna dela. Ez zora garria, zera Euskal Eta hori deskubritzen Mariak deskubritua. Neska pixkat bota, bai. Eta zuk esatea Euskalduna direla, eta batean Euskaldunak izatea Floridako batzuk, hori ere ez zure izena bizenagatikan, baizik eta zuretzat ere pozgarria. Niretzat bai, pertsonalki pozgarria da. Bai, holako xarma, ez, nik beti esate dut, zientzia dala, zientzia la hostia da. Baina jakin beharrezu ondo esaten eta ondo elkarbanatzen, ez, elkartearekin, ez dela. Ondo azaltzen ere, jendeari gizarteratzen ez dela erresa, ez da izango? Ez, eta lan egin behar da hortan, bai, garrantzitsua da. Antartidara ginen eta utzi genuen mundua Txinako virus baten historio batekin. Intxostik ekarri dizkigunak bai gaur kolpez kolpera, baina gauza gehiago jakin ditugu asteko eta ben kuraiago goko duela. Batean dana militarraz beteta zeon, gatzalatuta gaude ezin hemendik atea, eta negua dator. Ezagutu alduzu inoiz kapitain euskaldunik, emakumezkorik, gaur hemen dugun emakume handi honen parekorik. 20 gradutara, ekaitzekin, aste bete, 10 egunez, orjo itxasoetan, 60-70 nudo, ez dira zailak aurkitzea. Eta 6-8 metroko olatuak 10 egunez, imaginau, 6 metroko olatuak kriston handie dira. Haze garaiak musean jokatzen ez da unibertsitatean, badakigu hor pantailaz bestalde ez dauden beste askok ere gauza bere egin duzuela, baina haze lasaitasuna ez da, bizitza honetan erronka jarri ezkero, pentsa, Antartidara ere heldu daitekela bat. Puntu bat osasuntxoa da, beharrezkoa da. Eta, Maria, pixko bat orain bueltatuz orain gora. Esan dezu, udara behingoz, aspaldiko partez Euskal Herrian pasako dezula, suposatzen dut, itxaso azpine egongo zarela, baita goian ere, Euskal Herriko herritxo batzuk bisitan, baina aurrera begira, esan duzu, orain badituzu ere helburu gehiago, badituzu gauza gehiago, kontatu izkigutzu pixkat egin behar dituzunak. Babitu, oaintxe bertan leskarrizketa bukatzen denean hegazkin behar hartu behar dut, Kopenhageran joa. Under control. Under control. Eta National Geographicekin hasiko naiz beste espedizio berri bat, Baltikoan egongo naiz hilabete terdi, zirkunnabigazio bat egingo dugu, eta hor, gauza pare batzuk aztertuko ditugu, nik nago zientzialariekin eta bidaiariekin, bidaiaria, aukera dakate pertsona oso berezi batzuekin, han lan egitea eta ikustea ze nolako lanak eta bizi moduak egiten ditugun. Eta baita ere egongo da, uste dela Magnus Rasmussen, hori da Danimarkako izan zen lehendabiziko ministroa eta gaur egun uste dela NATOko sekretarioa, idazkaritza. Eta gurekin egongo da baita ere, zeren uste, pertsona, oraindik ez dakit oso ondo zen konfidentzialtasun akordio badakat, baina pertsona garrantzitsu batzuk egongo dira Ukrainiaren, gerratiari buruz eta zenolako mugimendu sozioestrategiko egin daitezkeen Baltikoko itsasoan, azken finean nazio asko daude hor elkartuta itsaso batean. Eta uste, oso interesgarria izango dela.
Nei hau bete hortu zena, zeu, miren, zuere hori igual zaude. Bai, nik asteburu honetan ezagutu dut Maria, prentsaren bitartez eta maite mindu naiz, bere fansa naiz, normalean ez dago elkarrizketatan, baina gaur ego nahi nuen iruditzen zait, mundu bat ekarri dezakela, ez, gure artera erakutsi dezakela, berdin egoten da orkekin edo marrazuekin jolasean, edo eta Ukrainiako gerrarekin zer ikusia duen kable bate aztertzen, horrelako kontuak. Baina niri, esaten dute hauntzak mendira tiratzen duela, eta ni jaizki beldarra naiz. Eta ordua, nahi ekarri nauena da justu prentsan agertu dena, ez? Eta da, asteburu honetan jakin izan dugu, Pasaiako badian badagoela galeoi bat, beste ontzi batekin batera ondoratua badian bertan. Ez dezagun ahaztu, Euskaldunok badaukagula izugarrizko historia bat itsasoan, untzigintzan, San Juan baleuntzia ari direla eraikitzen edo replika bat egiten eta Ua Terranoa edo Kanadako uretan agertu zela, eta hori da guk daukagun historiaren adierazle nagusia, baina orain bertan, Pasaian bertan daukagu bat, eta ekipo horretakoa da Maria, eta ni, izugarrizko ilusioa egiten dit, ez, Donibanetarra izanik, izugarrizko ilusioa egiten dit, horrelako aurkikuntzak oso urriak direlako munduan, ez, iaz izan du genuen, eskua, zorioneko eskua izan genuen, eta aurten daukagu galeoi bat Pasaiako badian, eta batzuek beharra ez dire jabetuko, ze urriak diren horrelako aurkikuntzak, eta zenbat duten gure historiaz eta esateko, beraz, badakigu Euskaldunak Kanadan izan ginela, apaizak hobeto esaten ikasi zutela han, baina orain jakingo dugu zen nolako untziak ibiltzen ziren gure badietan, beak esan duen bezala, gure badietan ez zelako bakarrik antxo bila edo txardina bila joaten, baizik oso gune komertzial importantea zelako. Eta badakit beharra dezin dezula asko kontatu, baina ze sentitzen da zure etxean, ez? Azkenean Pasaiko badia badalako, Donostiko badia ere, zure etxean horrelako aurkikuntza baten parte hartzean? Niretzat, oso garrantzitsua da, ez? Bakarri pertsonalki baizik, eta zuk ondo esan dezu moduan, garai hortako itsasontzi ondoratuak oso urria dira. Eta garai hortakoak, alegina, gehienak, esan dezakegun Espainia, imperio garaian, gehienak Euskal Herrian eginak ziren. Zer gertatzen da? Ontziolak, Euskal Herrian ez dira inoiz kostaldean egon, denok ikusten egon nolako batak etortzen dian, ez da? Ganak, ibaietan dare, Oria ibaian, edo Onjarbiko Bidasoa ibaian, eta abar. Orduan, Pasaiako badia oso garrantzitsua izan zen historian zehar, eta gu beti jakin dugu. Baina, hor dago diferentzia horregatik gustatzen zait historia eta arkeologia elkarbanatzea. Zeren, historia sustatu behar da arkeologiarekin, froga materialekin. Eta orain dakago aukera bat, historia guzti hori frogekin ziurtaraztea, eta internazionalki, esatea gaizue, eske guk, herri bezala, kultura bezala, Espainiarekin, gauza asko dazkagu, baino gero bestalde beste gauza asko dazkagu gure aldiala. Eta hori, sinposioetan, kongresuetan eta internazionalki badakite, baino ez daude froga asko. Eta aukera paregabea dakagu frogatzea, bai internazionalki, zenolako ondarea dakagun, eta zenolako garrantzia eduki genuen garai hortan. Beraz, probaz proba, lanez lan jarraitzen duzu, esan diguzu urrungo zure proiektuak zeintzuk izango diran, eta etorkizunera begira, badakizu ikusten duzu zure buruan nun, zertan? Behitu. Gaur egun daukadan ilusioa eta pasioarekin jarraitzen baldin badet, listo. Ez dakit nun, ez dakit norekin, ez dakit nola, baino hola jarraitzen baldin badet nila gustora. Ez da erreixa, hori esatea, Lan asko indet lortzeko, lan asko. Beti naiz lanian eta ikasten, Eta musean.
Musean. Laborretan. Hoi gazteagotan, akaso itxasontzian ere, Antartikaldean musean ere jokatuko du. Saiatu nintzen baino ez, dian Poker Texas Hold'em. Ondo apainatzen ez hortan. Nik, gelditu zaitan bitxikeri bat edo jakinmin bat. Esan duzu zure espedizioetan edo ibiltzen zarenean, badirela bidaiariak joten diren eta zientzialariak joten diren. Bidaiari horiek suposatzen dut, bidaiariak ez dira zientzialariak, baina dijoazte pak batean alegia, ez dira viaje komertzialak, ez dira turistikoak, ez da? Turistikoa dira, bai. Turistikoa dira, osea, zuhan X, bidai agentzia dudana alakoa, juntaiteke jendea horrelako zientzialariz betetako ontzi batean. Bai, zuk ikus dezakezu ingeles ez beti, zen dira, osea, nik iten ditudan bidaiak, bueno, a ber, oberena dira. Ona dago, eske oberena dira, osea, dira top one. Eta, dakazu, bai, Lindblad Expeditions, National Geographiceko partaideak dira, edo bestela, Bark Europa, baita ere hori belaontzia dira, eta bidaiak ite dituzte, eta zuat, presioa dakazu eta dana dakazu. Olako kabin batzuk zientzialariz beteko dira, baino bestea bidaiaren zata. Zen horrela, bai, bidai komertziala da. Osa, nik eramango zaitu, toki hori paradisuenetarikoetara, eta ospetsuenetarikora, eta bar, eta bar. Baina baita ere ikusiko duzu, zen olako gauza politak eta interesgarriak egiten diren gure planeta mantentzeko. Eta hori ere oso interesgarria da, pasio pixkat edukitzen baldin nahi badezu, edo eta bidai arrunt bat ez bakarrik egiteko. Jende asko egongo da, aurrezten hasten dana urte batzuk lehenago, baina jendea izango duzu ere, orduan, jende asko beteta, ez da? Bai, beti azkau beteta. Bai, azken finean da, nik beti turismoan sinistu dugu, turismoa behar dugu. Donostia, hankaz gora dagoela eta nire ustez turismoa ez dela ondo antolatu, bai. Baina turismoa ona dela, denari gustatzen zaigu, ez, bidaiatzea eta toki politara jotea. Bai, eta gainera ikerkuntzak finanziazio bat behar du. Eta hori bada sistema bat finantzatzeko bidai horiek. Bidai horietara joaten direnak normalian aberatsak dira, ez? Herriak esan duen bezala, goi mailako turismo bada, oso aristia izaten da, aberatsak dira, baina, aberatsa horiek egon beharrean, 200 metroko suite batean, ondartza ertze batean, aukeratzen dute. Bai, eta gainera diru hori ondo erabiltzen da gero, eta ondorioak ditu. Zientzialariakin pasatzea, abentura bat edo bizitzea, eta gainera finanziatzen dute ikerkuntza. Maria, abentura izan dena da gaur zurekin egotea. Abentura izan dena da zu ezagutzea, eta ez nago harritzen, Mirenek esandakoan ikuste denak maite mindu gaituzula, zoratzekoa dela egiten duzun lana, eta gehien bat bizi duzun emozioarekin kontatzea, ez da? Eta hori transmititzea. Beraz, zorionak, nik ezagutu duan lehen emakume kapitaina, zera? Eta nola despeditzen dira kapitainak? See you later? Venga, see you later, under control. Hola egiten orduan, ilusio egiten, baina ez militarrena kapitainena. Vale, under control, see you later, plazerra, eta ondo jundiezazula. Bestak beste, udaran, haberze gauza aurkitzen dituzun Euskal Herrian. Hori da, mila esker. Mila esker.